Eta baita ere eskatuko dugu e, gazako ba, nekazarien tzat, edo nekazariei bideratutako diru partida bat ezartzea, zer gaitik. Ba, gazako nekazariek direlako euneko laro gehiagian horretako ere zerbitzuak eskintzen dituztenak. Dakizuen moduan, udan hainbat bombardeo osberdinak egon ziren, eta nekazari hauen oinarrizko azpiegiturak hautsita apurtuta gerat, geratu ziren. Bueno, planteatzen dugu, ba, eremu guzti hori berrera ikitzeko diru partida bat esartzea. Eta baita ere Kutxabankiburu hitzeingo dugu berriro. Zergaintik Gipuzkoako furdualdundiak proposamen bat mai gaineratu duelako, proposamen bat ziurtatzeko Kutxabank ez dela eskupuri batuetan geratuko eta bere kontrol publikoa mantendu izango dela, era bat legala eta egingarria den proposamen bat da e, Gipuzkoako furdualdundiak mai gaineratu duena eta arduan guk planteatuko duguna da Bizkaian proposamen hori eztabaidatzea eta eztabaida hori ematen den bitartean, e, be ikaren inungo aktiorik ez saltzea erabakiren bat hartzen den bitartean